Meltxor errege maitea. Aurten ere txintxo portatu naiz, eta bi opari eskatzen dizkizut. Lagunekin jolasteko mai joko bat nahi dut, eta elurretan hotzik ez pasatzeko eskularguak. Gainera, Meltxor, nire opariak lazkaon erosteko eskatzen dizut. Nire herrian dendak egotea nahi dut eta. Zuek ere jaso aldituzue Lazkaoko aurren gutunak? Bai, guk 3 jaso ditugu, aur batzuen mezuak. 3 bidali dizkigute, beste batzuek Gasparri, Baltasarri edo niri ere bidali dizkidate batzuk. Guk ere jaso ditugu, bai. Zuek bezala, batzuk neuri zuzenduak, beste batzuk olentzerori zuzenduak. Niri aurten atentzio eman dit Lazkaoko aur guztiek egin duten eskariak. Esan dute ez dutela nahi Amazonen edo saltoki handi batean erositako oparirik. Denek herrian erositakoak nahi dituztela. Bai, egia da, guri ere hori eskatu digute. Eta harritu egin altzaten, Lazkaoko horrek badakite Amazonen eta saltoki handietan erosketak egiten ditugun bakoitzean herriko denda txikiak arriskuan jartzen ditugula. Baina guk ez ditugu Lazkaoko dendak eta ekoitziak ezagutzen. Ez dakigu nun zer saltzen den. Lasai, horretan ez duzu arazorik izango. Guk denak ezagutzen ditugu, eta badakigu nun zer lor daitekeen. Aizu, Mari Domingi, orduan zergatik ez dituzue zuek banatzen Lazkaoko opari guztiak aurten? Zer Meltxor, alpertu da? Ez da hori. Bakarrik, zuek gu baino edo ezagutzen baldin badituzue bertako dendak eta ekoizleak, guk baino asko zerreza baino dituzuela banaketak. Arrazoi du Meltxorrek. Eta gu alferrean ez gaudela ikusi dezazue, nahi baduzue, hemendik kanpoko aurrek Lazkaoko opariren bat nahi badute, zuk Mari Domingi eta Olentzerok lor ditzakezue opari horiek, eta guri eman banatzeko. Bai, ideia ona da. Esan didate kanpoko jende asko gene dituela, Lazkaoko gauzak olentzerotan eta erregetan. Guk eskuratuko ditugu eta zuei emango dizkizugu banatzeko, eta Lazkaoko ez gu arduratuko gara, ez kezkatu. Nahi dugun guzti erabakitzen ez digute uzten. Orduan, erabaki dezakeguna erabakitzak garrantzi berezi hartzen du. Beraz, nork erabakiko du Eguberrietan zer opari eskatu? Lazkaoko aurrek. Nork erabakiko du opariak nori eskatu? Lazkaoko aurrek. Nork erabakiko du opariak non erosi? Zuk. Nork erabakiko du zer jan Eguberrietako otorduetan? Zuk. Eta nork erabakiko du non erosi otordu goxoa prestatzeko jakiak? Zuk. Venga, 2021 batean preso politiko eta errefuxiatu guztiak etxean izateagatik. Topa! 2021 batean guztiok lana izateagatik eta prekarietatea amaitzeagatik. Topa! 2021 batean Lazkaotarren arteko desberdintasunak desagertzeagatik, bereziki gizon eta emakumeen artekoak. Topa! Kultura artekotasunagatik, guztiak errespetatzen ditugu, geuretik.